Eibarko udalak bat egin du beste behin hondakinak prebenitzeko Europako astearekin. Konprometitu gaitezen Eibarrekin lelopean, Eibarko udalak hainbat jarduera antolatu zuen azaroaren 22an, herritarrok produktuak berrerabili, hondakin gutxiago sortu eta behar bezala kudetzearen beharra sentsibilizatzeko asmoarekin. Udaleko ingurumen arloak informazio gune bat jarri zuen Untzagako plazan, eibartarroi birziklapenaren egoera hirian zein den jakinarazteko eta ondo beriztearen garrantziaz kontzientziatzeko materia organikoa eta errefusa bereziki azpimarratuz. Gainera arratzaldean aurrentzako jarduerak eta tailerrak antolatu ziren birziklapenaren inguruan. Beste urte batez eta konprometitu gaitezen Eibarrekin lelopean, Eibarko udalak bate egingo du hondakinak prebenitzeko Europako astea ekimenarekin. Hala, azaroaren 22an udalak hainbat jarduera egingo ditu eta guztien helburua izango da herritarrak sentsibilizatzea, produktuak berrerabili, hondakin gutxiago sortu eta behar bezala kudeatzearen beharraz. Baita ere igea banatzen, inkesta pasatzen igea herritar hauei eta opari gisa igea enbudu bat ematen. Bai, olio banatzea enbudu bat, azkenean olio litro batek 40.000 litro ur kutsatzen ditu. Eta, ingurumentzako arazo larri bada, gaur egun olioa ez banatzia. Orduan igea hortako, bertan azkazuen enbudu banatzen, herritaren gana. Iazko esperientzia onaren ondoren, Eskola Agenda 21 proiektuan parte hartzen duten bigarren hezkuntzako Lasaia Fitain eta IES Eibar Isasi ikastetxeek modu aktiboan parte hartu dute aurten ere hondakinak prebenitzeko Europako astean. DBH-ko lehenengo mailako 11 ikasle talde irten ziren kalera, eibartarrok birziklapenari buruz informatzeko eta sentsibilizatzeko asmoarekin. Pertsonari galderak landu dugunari buruz ea beraiek hori erabiltzen duten egunean zehar. Arduratsuak izan behar garela eta saiatu behar garela hobetzen. Bestela planeta ez dela izango habitagarria eta azkenean gauzen natura hiltzen. Birziklatzearen evoluzioa oso positiboa izan da Eibarren azken urteotan. 2007ko tasa 18,2koa zen, 2018rako 156,2 igo zen, eta 2019ko irailean 157,3koa izan da. Hiritarrok oso sentsibilizatuta daudela erakusten duten zenbakiak. Baina birziklatze portzentaia goruntz doan arren, eibartarrok gero eta zabor gehiago sortzen dugu. 2013 urtean, biztanleko eta urteko 354 kilo baziren, 2018an 201 kilo ekoiztu ditu biztanle bakoitzak. Ezinbestekoa da sortzen dugun hondakin kopurua murriztea, gure kontsumo ohiturak aldatzea eta ekonomia zirkularra sustatzea.